Durangoko Madalenako ermitan gaude eta barrura sartzen baldin bagara Berbagailua podcasten plaza da. Berbagailua martxan jarri dugu ikusi dugulako euskal kulturaren inguruan badaudela hainbat podcast eta lantzen dituztela euskal kulturaren inguruko hainbat gai, entzule asko dituztela podcast hauek eta beraz kulturaren jaialdian Durangoko azokan egon behar zuela gune honek. Bai, aukera handiak ematen dituzte horrelako gunek, ez? Garbi genuen bideo podcastak eta horre eratzeko, oraindik ez daude gailurra jota, eta nahi dugu bideo podcastak eta oihartzuna izan dezaten. Beraz, Durangoko azoka kasu honetan gune hau zabaldu izana Durangoko azokak, oso garrantzitsua da generoarentzat, ez? Bideo podcastentzat, edapen mailan ere ikusteko edo ikustera emateko badagoela produktua, badagoela eduki ona euskaraz eginda formatu honetan. Egunon, guztioi, ongi etorri Badabil bideo podcastaren. Badabil bideo podcasta Durangoko azokaren bueltako podcasta da. 5 atal egin genuten grabatuta eta azkeneko hau zuzenekoa izan da. Aldiro hautatzen dugu gai bat eta 3 gonbidatu eta azkeneko hontan nostalgiaz aritu gara. Josu Simon Bilela Beitia, Matxin Zeberio eta Metxa Sandezekin. Nire ustez, aipatu dugu podcastean zehar ere, baina saihestezina da Durangoko azoka bezalako espazio batean kontraprogramazioa, eta egia da, agian beste lasaitasun batekin egitea komeni diren gauzak aparteko espazio batean izatea polita dela, are gehiago, ermita bat baldin bada, ez baduelako beste kutsu hori ere ematen diolako, eta hori lehen aldia izan da hemen, baina oso guai egon da, pozik. Aurten Durangoko Arte eta Historia Museoa tartea bihurtu da, hau da azokako beste gune berri bat, nun arte plastikoen lekua da, ilustratzaileen etxea, eta horregatik ilustratzaileek urte honetan egindako liburu eta disketako ilustrazioen erakusketa bat daukagu ikusgai, eta gainera beraien lanak aurkezteko aukera izango dute hemen, egongo dira mahai inguruak, aurkezpenak, hitzaldiak, eta beraz arte plastikoak ere sartu dira kulturaren jaialdi honen barruan aurten. Zer da Durangoko azoka irudirik gabe, ezta? Edozein motatako irudiak, eta hemen bertan ikusten da, zenbat irudigile gauden, eta nola atontzen dugun, atondu edo nola gehitzen diogun Durangoko azokako liburu, diska edo zer gauza dela, nola gehitzen dion gure lanak, ez? Eta orduan gure espazioa aukitzen ustez ezinbestekoa da. Baita ere badela beste modu bat, ilustratzaile baten lana barrutik ezautzeko, ez? Eta hori, ikusten dena, kanpotik ikusten dena beti da emaitza. Eta emaitzetik haratago, ez dakigu ezer prozesuari buruz, edo zein dagon irudi horien atzean, eta nik uste aukera polita dela horretarako. Eta baita ere lotura gehiago egiteko irudi horiekin, Aurten da lehenengo aldixa euskara irudigileak hartzen dabiela parte Durangoko azokan, stand batien, eta bertan aurkituko dituzue gure artelan asko eta gure obra asko, gero bebai erabilita izan dienak beste proiektu batzutan, beste stand batzutan eta saltzen diesenak, adibidez portaden, hau da diskan edo talde, musika taldien azaletan eta bestalde, hemen atarten, daukaguna da erakusketa propio bat, irudigileena, eta gero bebai ekintzak eta solasaldixak, aurkezpenak eta aurkituko dituzue egun hauetan.